Gaur elkartu hemen Deiadar elkarteko kideak, musika eskolako ikasleak eta ni Handaigo udaleko kultura zinegotzi bezala. Eta, prentsaurreko honen helburua da 12. piano jaialdiaren 12. edizioa ezagutzera ematea. Eta, guk gure aldetik oso pozgarria da Andoain olako jaialdi batekin lotua izatea eta beste behin ere musikaren inguru horretan ere ezagutzera ematea. Pianoa izan da instrumentu bat bakarka ezagutua izan dena, eta gure ustez jaialdi honi esker lortzen ari da 4 eskutara, 6 eskutara, modalidade ezberdinak ezagutzea ematea, baina ez hori bakarrik azkenean pianoaren eta musikaren inguruan antolatzen den jaialdi bat bilakatu da. Eta horri esker bada modu bat elkarrekin jotzeko, elkar entzuteko, elkar ulertzeko eta musika balore universal gisa ere ezagutzeko, ez? Eta bukatzeko nire aldetik behintzat eskerrak eman bai Deiadar elkarteko kide egiten duten lana eta leginagatik, eta ez nituzke aipatu gabe utzi nahi irakasleak. Azkenean, 748 partaide dira, egungo dianak, eta horren inguruan egin behar da lan guztia antolaketaz gain, ikasleek hona ekartzeko. Eta baita ere, musika eskolaetatik atera dian ikasleak ere ezagutzeko aukera izaten dalako aurreko egunetan, eta ikusten dalako benetan irakasle horien lana sakonekoa dela, eta eskerrik asko ere. Izango ditugu 758 partaideak. Horietatik badakizue 3 modalitatean parte hartuko dutela, eta gehien parte hartzen duten modalitatean bakarlarian da. Izango dugun kopurua izango dira 581. 4 eskutara ABC mailatan parte hartuko dute, eta izango dira 128 partaide. Eta 6 eskutara izango ditugu bakarrik A eta B modalitatean ez mailan, C maila ez da inor aurkeztu aurten, eta izango ditugu 29 partaideak. Esan behar dugu, aurten ere egitaragoa zabaldu egin izan dugula, errepertorio izugarrizko luzea dago, eta horietatik entzungo ditugun obrak izango dira 283 desberdinak asteburuan zehar, kopuru nahiko potentea, ezta? Eta gero, adinaren arabera, txikiena izango da 6 urteko partaide bat, da bakarra, bai? 18 urte arte, badakizue muga hor dagoela, eta, kopuru gehien dago 9 eta 11 urte tartean, hor dago kopuru handina. Esan behar dugu, partaide gehienak Gipuzkoa lurraldetik etortzen dira noski, hemen antolatzen dugun eta bere pisua dauka. Baina azpimarratu egin behar da, aurten Bizkaitik 71 partaideak izango ditugula, Nafarrotik ere handitu da pixkat kopurua, 31 etorriko direla, Arabatik ere bai, eta berri bezala iparraldeko partaide pare bat izango ditugu ere. Orduan, gonbidatzen dugu jende guztiai nahi baldin badu musikaz disfrutatu eta piano gustoko izaten duten denei, atea zabalik uzten diegu hemen egoteko asteburuan zehar.